Iepa! Zer? Ez duzu ezer izateko asmorik? Enekien zu horrelakoa zinenik, Bizitzaren sorpresak aizu. Oi! Baina zer? Mundiala zara gero. Aurripegitxo hori jartzen duzu eta gero, mutu. Benetan ez dakiz zertaz ari zaren. A ber, jolastu nahi duzu, ezta? Pista bat emango dizu. Mikel. Mikel? Bueno, ja, nahiko txantxa uki dugu ja da. Ze txantxa, ze Mikel? Ados, berriz hasiko naiz. Mikeli esker dakitana. Ai, tomateak oso gozoak, ondire, por cierto, eskerrik asko. Nik enekien hortua zenuen, nik txabaldatzen da Mikel hortuen. Urbanita piju txura horrekin. Baina ze tomate ondo. Mikelek, hau eskegi zuen. Honekin ezin didazu ezetxe esan. Ai... Adimen artifizial generatiboak benetazkoak ez diren irudiak sor ditzake. Kuadrilla giroan zein komunikabideetan, hortaz, argibili eta burua erabili.